ez gure izenean. Hau ez dugu pasatzen utziko. Utziko aldugu? Ez! Haien interesen aldi datziz. Guk idatziz? Ez! Haien negozioak indartzeko ez ditugu argitaratuko. Gure izenean iruzurra gelditzeko ardura Gurea alda! Bai! gezurraren aurka borrokatu. Gure hartura! Bai! Nazkante horien trapuzarra ez ditugu guk garbituko. Gure izenean, egi aurretik, Zintzotasuna kazetaritzan ageri. interesik ez, zuzen idatzi. Gure sinadura geratzen baita beti. Kazetariok, Bateratuak gezurrik ez gure izenean. albistetan egiatasuna esan ozen. Bai! Itza makillatu egia aldatu utziko diegu. Ez! Iruzurtiek ez dute izango babesik gure sinadura. Gure izenean, berriz inoiz ez, legea eta egiaren gainetik inorez. Edabidea, prentsa idatzia, pairatuko dute gure lumen egia. Ta politika alde batera, egiatasuna zalera. Gurea hotxa entzun dadila! Gure izena. Bai! Zuzentasunez jokatu nahi duena! Zuzentasunez jokatu nahi duena. Egiaren bidera heldu beharko da. Egiaren bidera heldu beharko da. Gure izenean, zuzentasuna, gure sinadurak ez du preziorik eta lumen indarra, gure egia. Gezurrak ez du izango leku